Ni eskola sinitzen nien, inun zerra entenditzen, erderaz, baina zerrez. Ondo ez, ba, ondo ez dakirik, euskia ez bestakik ondota. Baina defenditzeko beste bai erderaz da, hori bai. Baina gio, bueno, nola la erderaz ikasik edun, nik ez dakit idazten da, lehetzen da, eskeraz, gaizkitete, Den erderaz, den erderaz, den erderaz, engenun? Bai, dan erderaz. Hori duko egukupenie, ez dakiula eskeraz irakurtzen, da idazten gutxixo. Nik ez daketen euskerea, da etxikoa, nik ez dut ikusi, zaitzen ikastuan ez dibili. Izen, gramatikei eta euskeraz hori ez dakitu. Idazten da irakurtzen, nahi kosta itxezat. Da askotan pentsatzen irakurri berdia bata jardutzet irakurtzen, da bi irubi derrez, irakurri ber ulertuko balde mazioze. Oin batu hori hasidan ez gio oso diferente da, desde luego. Hori azten mazea lehizten, pentsau inbehar dezu, zeti gaza asko, ez da zu, entenditzen zati, oso diferente itxen da. Eskuaraz, bazen, onduan, guantxasez. Artikulu gure irakurtzen hasi naiz, nahi oso sinitxusik uzu eta nahi oso ez. Enitzen arri bat zen dut komprenitzen, hori gatu enitzen, frantxasa, gatia, zerra nahi zuten. Difentatzen, eskuara, eskolan ikastetutena, anitz izbadi, arron difentat. Gu eskarratik. Nik erue. Ba, asko bezango daue, oio mozolue, ni telebizinue. Erdera ez gura autentzen, euskeraz baino. Zer beti berbaiten dago euskeraz baino, beste klase bat. Esan dizun, nien daizela inorre euskeran gainin. Egon godi helako beste batzuk daukena jakinduri gehia hortaz. Izketan ebai, abildare gehia hor. Penagarria da, euskaldun utxutxak beste hizkuntzarik ez dakitenak zenbatek eta zenbatek esaten dute. Gaur irakurtzen hasi, gaurko euskara ez zaten denitzen. Telebistan edo radioan entzuten jarri eta ez zaten ulertzen. Ez dakit euskara besterik, hori baino triste eta negargarri hori ez da.